Bueno, dakizuen moduan, Bizkaiko aldundiaren aurrekontuek jaso dute oposizio talde guztien erantzuna jadanik. Emendakin partzialez gain, EH Bildutik joan den astean argitu genuen, osoko zuzenketa aurkeztuko genuela, eta PSek ere aukera bera egin du aurrekontu hauen aurrean. PPek berriz, emendakin partzialak aurkeztuko ditu, eta ez gutxi. Beraz, agerian gelditu da, PNVek ez duela lortu aurrekontuen aldeko, edo aurrekontu hauen aldeko, babesik oposizioaren artean. Egia da, talde bakarraren astentzioa nahiko duela bere aurrekontuak aurrera eraman alizateko, eta printzipioz dirudienez, PPren oniritzia izango du errezen. Ez aigu harritzekoa iruditzen, izan ere, pasadan urtean ere horrela izan baizen. Pasadan urtean, joan dan urtean, PNVek PPren astentzioari esker lortu zuen aurrekontuak onartzea. Kontuan izan da, Bizkaiko politika ekonomikoa, PP eta PNV-ren artean adostu egiten dela, eta kontuan hartzen badugu, aldundiaren aurrekontuek gizarte eskubideen ordez, bestelako lehentasunak dituela. Agerikoa da, PNV-ek eta PP-ek eredu ekonomiko bera defendatzen dutela. Bizkaian behin eta berriz ikusi dugu, PP PNV-en neurri ekonomikoak babesten. Modu berean, behin eta berriz ikusi dugu Jose Luis Bilbao jauna Rajoyren murrizketen aurrean men egiten. Izan ere, Bizkaiko aldundiak ez du neurri bakar bat bera ere hartu Madrildik jaso ditugun inposaketen aurrean. Bizi dugun erasoen aurrean, ez du bizkaitarrak babesteko inolako ekimenik bultzatu. Men egitera mugatu da besterik gabe. Gizarteari argi eta garbi esan behar diogu, PNV-ek Bizkaian garatu duen eredua ez dela posible den bakarra. Beste Bizkaia bat posible ere badela. Ez dugu zertan azpiegitura defizitarioekin zorpetu. Ez dugu zertan gizarte babesaula eta uzkorra izan. Gipuzkoan ikusten ari gara. Eta Bizkaian ere, posiblea da zerga sistema aurrerakoiagoa, posiblea da ekonomia sustapenerako apustu sendoagoa egitea, eta posiblea da gizarte zerbitzuak mantenduz, beharrezkoak ez diren alorretan gastuak murriztea. Horregaitik, gizarte eskubideen defentsa aldarrikatzen dugunok, ezin diegu bideman inolaz ere aurkeztu dizkiguten aurrekontu hauei. PNV-ek beraz, gure iritziz, hausnartu beharko du, zergaitik ez den oposizioan babesik lortzeko gai izan. EH Bildutik berriz ere esaten dugu. Berriz ere, beste aurrekontu eredu baten alde, elkarlanean aritzeko prez gaudela. Baina beti ere, beste aurrekontu eredu baten alde. Bizkaiko eredu sozioekonomikoa biratzea lortu behar dugu. Gizarte beharrei erantzungo dieten politikak lehentasun handia izan dezaten, lehentasun osoa, beste gauza guztien aurretik. Beraz, PNV-eri eskatzen diogu autokritika egiteko. Porrot egin duen eredua albo batera utz dezala behingoz, eta bizkaitarron gizarte eskubideak epini ditzala lehentasun gisa, beste edozerren aurretik. Era berean, EH Bildutik lanean jarraituko dugu, sindikatu, eragile sozial eta alderdi politikoekin ere. Bizkaitar guztien baliabide ekonomikoak beste era batera erabiltzea beharrezkoa da, orain inoiz baino gehiago. Bizi dugun egoera ekonomiko larriari aurre egin nahi badiogu eta gizartearen eskubideen kontrako erasoari behingoz erantzun nahi badiogu. Eskerrik asko.